Zergaitik alferri galdu barazkien ekoizpenean gertatzen diren hondakinak. Jakiak biltzeko filmaren oinarri bilakatu daitezke, Urdaiazpikoaren xerretan tartekatzeko. Biopolimeroak erabiltzea plastikoak egiteko edo janaria biltzeko. Horrela, lortuko da hondakinak gutxitzea eta bestetik ontzi horrek osagarri omnen bat badarama, horrela lortuko dugu janari horren balio bizitza luzatzea. Zergaitik baztertu saltzen ez diren brokolien hondakinak. Osasunerako osagai onak ditu eta esaterako esneari erantzi altzaizkio. Gure okindegietan badago omega 3 dun ogia. Eta horretarako omega 3a enkapsulatu egiten da. Holako kapsula mikroskopikoetan bildu egiten da, gero temperatura ondo jasan dezan adibidez. Eta bere propietate eta ezaugarriak ogiaren barruan mantendu ditzan. Enkapsulazio teknika hori garatu dute izan ere Teknalian. Azenarioa eta mahatz hondakinekin kolonanteak sortzeko. Elikadura, osasuna eta ekologia uztartzeko puntako teknika hauek aurkeztu dituzte gaur Gasteizen, ikerketa, garapen eta sukaldaritzan aditu direnak bilduz.